Bueno, egun ondan hori, eskerrik asko eta kitxori gonbidapenagatik. Ni badiar dugu elkartetin ator, ahozko ondarea hezkuntzara nola ari garen bideratzen hori azaltzeko, eta pixka bat gure proiektua zintzu diren. Badiar dugu elkartea ezaguna izango da, zuetako askorentzat, izan be Eibarren sortutako elkarte bada, 2000 urtean sortu zen, Ibarreko euskaltzalen bilgune izateko asmoz. Eta, orduan, bazegoen kezka bat euskalkiekin, herri hizkerak, galtzen ari zirela, edo, ez zeudela behar bezala jasota edo, eta orduan, elkartearen helburu nagusia edo, izango litzake, badiar duguna izan zen, baiarako azpi euskalkia jaso, aztertu, landu eta zabaltzea. Eta batez ere ahozkotasuna lantzea. Eta euskararen erabilera bultzatzea bereziki gazteen artean. Eta euskara aberastea, euskara batuaren osagarri gisa ikusita euskalkiak. Eta hasi ginen elkarrizketak egiten, ikusten genuen hitz asko galtzen ari zirela, euskara aldatzen ari zela, gerra aurretik jaiotako belaunaldiak beste era batera hitz egite zuela, eta hasi ginen elkarrizketak egiten 75 urtetik gorakoei, eta metodologia bateratu batekin. Jende asko zebilen elkarrizketak egiten herrietako euskara jasotzeko eta hola, baina bakoitza bere aldetik, gero grabazioak kajoietan geratzen ziren askotan, eta, asmoa izan zen hasieratik, hori dena batu, grabazio zaharrak batu, digitalizatu, datu base bateratu bat sortu, metodologia bateratu bat, eta hori izan zen badiar dugu euskara elkartearen hastapenak edo izan ziren. Eta badiar dugun proiektu nagusia eta ezagunena ahotsak.eus da, pixkanaka joan zen zabaltzen, eta Deba Ibarrean hasi ginen elkarrizketak egiten, baina apurka-apurka Euskal Herri mailako proiektu bihurtu zen, 2007tik aurrera Euskal Herri mailako proiektua da, 2007 geroztik Euskal Herri mailako proiektua da, eta ahozko ondarearen artxibategi bat, bereziki 75 urtetik gorakoak elkarrizketatzen ditugu, bideoan, eta herri hizkerak jasotzea da helburua, eta ahozko ondarea jaso eta hedatzea. Eta, hasieratik konturatu ginen, euskararekin batera, hizkerarekin batera edukia jasotzen ari ginela, kanta, jolasak, historia, ohiturak, oroimen historikoarekin lotutako kontuak, oso ondare aberatsa. Eta, elkarrizketak egiteaz gainera, guk elkarrizketak egiteaz gainera, beste batzuenak ere jasotzen ditugu, eta online, ahotsa.eus, online dagoen artxibategi bada, eta lizentzia librearekin banatzen dena, eta, hasieratik filosofia izan da, guztion artean egin dezagon, guztiontzat, guztion eskura jartzeko. Eta batzuk aipatzearren, 353 herritako hiztunak daude bilduta hor, ahotsa.eusen, 5.800 baino gehiago, eta 53.000 bideo pasarte baino gehiago daude momentu honetan online. Egunetik egunero gehiago dira, egiten duguna da, bideo pasartea da, gure lan unitatea edo esan dezagun. Egiten duguna da, grabazioa minutuz minutu entzun, eta pasarte honak identifikatu, gaikode batzu jarri, gero bilaketa egin ahal izateko, 50.000 bideo pasarte bestela nola aurkitu, ez? Hainbat modu daude bilaketak egiteko, daude zelkatuta gaika, posible da aurkitza hiztunan arabera, herrika ere bai, eta baita ere hitz-gako bat jarrita bilatzailean, horrek datu base osoan egiten du bilaketa, eta hitz hori daukaten bideoak azaltzen dira, laburpenean hitz hori daukatenak. Eta, erabilera aldetik, egia esan, mota askotako
erabiltzailea ditu, bai hizkuntzalariak, historialariak, irakasleak, bestela, zea pertsonalengatik bilatzen dutenak ere bai, familikon badutelako elkarrizketatuta, eta, gero eta erabilera zabalagoa. Hontaz gaina, ahotsa.eus gain, badukagu gazteak.ahotsa.eus webgunea ere. Konturatu ginen, gazteen ahotsa jasotzea ere interesgarria zela, eta hau neurri batean etorri zen hezkuntzako proiektuekin, hezkuntzan proiektuak egiten hasi ginenean, irakasleak ere esan ziguten, eta zergatik ez dituzu elkarrizketatzen gazteak, ez? Batzutan adinekoak oso urrun geratzen zaizkie ikaslei, eta ondo ongo litzake zubil lan bat egitea, eta gazten elkarrizketak ere izatea. Eta 2014an hasi ginen gazteak elkarrizketatzen, Euskal Herri osoan baita ere, eremu euskaldunetan eta esain euskaldunetan, euskaldun zar zein berri. Eta, gaia, elkarrizketa hauetan izaten da, batez ere aisialdia eta euskara. Aisialdiko ohiturak, zaletasunak, teknologia berriekin daukaten lotura, euskararen erabilera aisialdian, erdaren eragina, pixka batez ere gai horiek jorratzen ditugu. Eta bideoan egiten ditugu elkarrizketak, adinekoekin bezala, eta orain arte 100 gazte inguru elkarrizketatu ditugu. Eta, helburua izango litzake gazten euskararen ezagutza bultzatzea batetik eta baliabide praktikoak eskaintzea ahozko jarduna hobetzeko. Hizkuntzaren eremu informalean jartzen dugu fokua batez ere, aisialdian askotan eskolatik kanpora erderarako jotzeko joera handiagoa daukatelako, eta eremu informal horretan batzutan baliabide falta ere izaten da. Eta besteak beste hor egunean daukagu gazte hiztegi bat, hizkera informaleko hitz eta esamoldeekin osatuta, 1700 sarrera dauzkagu momentuz, irainak, posa eta zerra adierazteko hitzak eta esamoldeak, parranda girokoak, sexuarekin lotutakoak, pixka bat denetik, eta honen oinarria, iturria desberdinetatik edan dugu, hiztegi hori osatzeko, berbeta beruan jasotako hitzak alde batetik, eta gero, gaztei beraiei, inkesta, 60 inkesta baino gehiago egin ditugu, beraien hitzak jasotzeko. Eta gero, badaukagu beste proiektu bat, aurrekoa gazteena, gazte horiek webgune batean daude, baina ahotsa.eusen ere bai. Ahotsa.eusen ez daude adinekoa bakarrik, daude denak. Baina 100 bat proiektuan, proiektua ja bere gaina da, beste datu base bat dauka, eta hau sortu zen Euskal Herrian hitz egiten diren hizkuntza jasotzeko. 2015an hasi ginen proiektu honekin, Donostian hitz egiten diren hizkuntza jasotzen, eta proiektua Euskal Herri mailakoa da, baina egia da batez ere orain arte gehien bat Gipuzkoan egin ditugurola elkarrizketak, gehien Donostian eta Zumaian. Eta egiten ditugu elkarrizketak bi hizkuntzatan, jatorrizko hizkuntzan eta komunikazio hizkuntzan. Euskaraz baldin badaki, komunikazio hizkuntza euskara izango da, eta ez badaki, gaztelania, eta ez badaki ez euskara eta ez gaztelania, inglesa edo frantsesa, edo, hortik aurrera ez, txinoa ez dakigu eta arabiera ere ez, baina, normalian jakiten dute euskara ez bada gaztelania. Eta, aniztasuna izaten da gaia, bai eleaniztasuna, emigrazioa, integrazioa, beraien esperientzia kontatzen digute, nolatan etorri ziren, ze zailtasun izen dituzten, ze gustatzen zaien, zer botatzen duten faltan, zer
pixkat beraien bizimodua, eta gero hizkuntzarekin lotutako kontuak ere bai. Jasotzen ditugu oinarrizko hitz batzuk, hizkuntza guztietan, gero elkarrizketa guztia izaten da bi hizkuntzatan, euskeraz edo gaztelaniaz esaten dutena, gero beraien hizkuntzan esaten dute, eta kantatzen ere jartzen ditugu, eta normalean animatzen dira, eta orduan hor badauzkagu bideo pasarte asko daude hemen webgune honetan baita ere, gaika antolatuta, eta nahi baduzue, ondabatele.otxa.eus, hor begiratu. Eta guztira egun hizkuntza baino gehiago jaso ditugu. Eta, orain, esango zuen, zein gaia hezkuntza, ez? Beste webgune bat ere badaukago ikasgelan.otxa.eus, eta bai ahotsaken, bai ondabatelen, eta bai gazteen proiektuan jasotako testigantzak bideratzen ditugu ona. Ikasgelan proiektu hau sortu zen 2010ean, eta ziginen orduan adinekoekin lanketak egiten, eta denborarekin egin ditugu lanketa asko eta desberdinak. Eta helburua izango litzake lehen etxeko sukaldean egiten zen hori, transmisio hori, sutondoan egiten zena ikasgeletara eramatea. Eta belaunaldien arteko transmisio hori teknologia berrien bidez egitea. Bazegoen interesa irakasleen aldetik, euskara teknikarien aldetik ere bai, herri batzuetan bideoak ahotxa.eusen online zeuden ikusteko modua, baina erabiltzen dira, eta hezkuntzan erabiltzen dira, eta nola bideratu hezkuntzara. Balioko dute, ez, eta irakasleak ere, beti lanpetuta, irakasleri baldin badagomen, ondo dakizue, ez daukate astirik, ez dakizema pasarte ikusteko, pasarte egokia bilatzeko. Eta, orduan, hasi ginen, euskara teknikarien bitartez eta proiektuak egiten ikastetxeetan. Hemen webgunean bideo fitxak, daude bi atal nagusi, materiala eta euskalkitegia. Euskalkitegia da euskalkiak asmatzeko joko bat. Agertzen da aleatorioki ahotxa.euseko bideo pasarte bat, eta asmatu behar da ze herritako euskalkia den, ematen dizkizula aukera, eta orduan, asmatu ezkero aurrera zoaz, euskaltzain titulua lortu arte. Orain ez daukago, gero hastia baldin badaukagu, behirat jolastu dezakegu pixka bat, baina ez dakit astirik emango digun. Eta gero, materiala atalean, horre bideo fitxak dira oinarria. Daude bi eratako bideo fitxak. Fitxa pedagogikoak deitzen dieguna dira, azkenean, gaikako bideoak edo bideo tematikoak oinarri dituztenak, eta gero kanta eta jolasak. Kanta eta jolasak, adinekoei jasotako kanta eta jolasak, gero ikastoletan eta ikastetxeetan aurrekin erabili ditugunak. Guztira, 150 bideo fitxa, baino gehiago daude, eta daude hor zailkatuta eta filtro batzuk daude, erraz aurkitu ahal izateko, irakasleakoitza interesatzen zaiona aurki dezan. Daude mailaka, gaika eta ikasgaika antolatuta eta proiektuka ere bai. Hemen adibide bezala lau fitxa, atxia-motxia esku jolasa, euskara integrazio hizkuntza bideoa, emakumeak eta janskera bideoa, eta euskalkiena. Baina, badaude, askoz gai gehiago, oroimen historikoa, adibidez, bizikidetza, euskararen historia, asko. Testigantza dira, bideo fitxen oinarria bideoa bat da izaten da beti, eta testigantzak dira bizkarrezurra. Eta lehen aipatutako hiru iturri horietatik edaten dugu bideoa egiteko orduan.
Eta gero, fitxek bideoaz aparte, izaten badauzkate, hainbat lanketa egiteko aukera eskaintzen dute, testua izaten dute, transkripzio moduko bat, eta hortaz aparte informazio osagarria eta askotan baita ere proposamen pedagogikoak. Hezkuntzako proiektuan ildo nagusietako bat da ikastetxeekin elkarlanean egiten duguna, ez? Horrela hasi zen hezkuntzako proiektua eta jarraitu dugu lanketak egiten ikastetxeetan. Eta, euskara teknikarien bidez lortutakoak izaten dira, bereia jartzen gaituzte ikastetxeekin eta irakasleekin harremanetan. Eta orain arte parte hartu dute Eibar, Elgoibar, Aretxabeleta, Eskoriatza, Pasaia, Ordizia, Tolosa, Lekeitio eta Arrasatek besteak beste. Eta egin dira lanketak aurre hezkuntzan eta lehen hezkuntzan. Eta herri batzutan bideoak egindako lanak euskaltegietan ere erabili dituzte. Egindako ibilbidea izango litzake, hasieran irakasleek esaten ziguten, beraiei ze gai etortzen zaizkien ondo, lanketak egiteko, adibidez, guk lantzen dugu ogitik, garitik ogira, nola den prozesua. Horrekin lotutako pasarte aproposak eskaintzen genizkien, edo herriko kontuak, edo herria nolakoa den, edo nolakoa zen, edo pixka bat beraien interesen araberako bilaketak egiten genituen, eta beraiei eskaini. Eta gero, hasi ginen pixkanaka bideo tematikoak egiten ere bai. Ez bakarrik pasarte solteak eskaintzen, hemengo euskararen bilakaera, edo, beraien intereseko gaiak, edo bertako ogibideak. Eta orduan sortu genuen webgune hau, ahotsak.ikasgelan.eus, material hori hor jartzen joateko. Jarraitzen dugu gaikako bideoak egiten, baina gero 2015 inguruan edola hasi ginen kanta eta jolasekin lanketak egiten ere bai. Adinekoak kantuan edo jolasa esplikatzen agertzen diren bideoak helarazi genizkien irakaslei eta bereia lanketak egin zituzten ikastetxeetan aurrekin jolastu, kantatu, eta gero gu joan ginen umeak grabatzera. Eta gero prestatu genituen bideoak adinekoa agertzen da kantatzen ala jolasa esplikatzen, eta ondoren aurrak jolasten ala kantuan. Eta horrelako bideo fitxak asko daude, ordenak daude ikasgelan webgune honetan, eta hortaz aparte atera genuen 2017an jiraueltan, betiko 50 kanta eta jolas, liburuxka, kanta eta jolas bakoitzak bere fitxa dauka, eta gero hemen DVD-an daude, horre webgunean dauden kantu eta jolasak. Eta, hola, probak egiten eta desberdinak lantzen ari gara, eta aurten 2019-2020 ikasturtean badaukago asmoa beste proiektu bat martxan jartzeko, aniztasuna ikasgai izango du izena, eta egingo da Eibarren, eta seguruan ez Elgoibarren ere bai, baina hori oraindik ez dakigu seguru, baina ari gara zehazten nola egin daiteken edo, eta asmoa izango litzake ikastetxeetako aniztasuna erakustea, ikastetxeetako anistasunaren bidez, baita ere herriko anistasuna, ez? Haurrak, ikasleak eta gurasoak elkarrizketatuko ditugu, eta ikastetxeko aberastasun hori erakustea da asmoa, euskara integrazio hizkuntza moduan baliagarria dela erakustea, eta anistasun hori aberastasun handia dela herriarentzat. Baina, hori, igual datorren urteko jardunaldietan ala hurrengoan edo, ikusiko dugu, ea aurrera doan, nola doan, eta kontatuko dizuet. Eta gero, badaukagu, hezkuntzan beste bide
zea bat, sendoa baita ere, eta hau da DBH-en egiten ari garen, DBH-erako egiten ari garen ikasmaterial bat. Bi ikasgaitarako sortu ditugu fitxa didaktikoak, eta bideofitxak, lehenengo egin genuen herritartasunerako hezkuntzarako, herritartasunerako hezkuntza izango litzake, ez lehen institutuan aukera geneukan etika eta erlijioen artean aukeratzeko, eta ez, etika zena gaur egun izango litzake herritartasunerako hezkuntza, eta, hainbat gai lantzen dira, bizikidetza, berdintasuna, ingurumena zaintzea, eta egin genituen 12 bideofitxa, 12 proposamen pedagogikokin, ikasgai hortarako, eta azkenengo 3 urtetan euskara eta literaturarako ari gara materiala gertatzen, euskararen historia, euskalkiak, ahozkotasuna, eta horrelako gaiekin, orain arte egin dugu DBH birako eta 2 eta 3-rako eta 3 eta 4-rako, eta aurten, 2019an, 2019-2020an egingo dugu lehenengoa bata, hori oraindik egin gabe dago, DBH bat eta birako. Eta, denera momentuz 36 bideofitxa egin ditugu, kurrikulumera egokituta daude, helburuak, edukiak, ebaluazio irizpideak, eta, denak, horre ikusten da, euskalkiak eta umorea adibidez hori da bideoetako bat, eta fitxa didaktikoa PDF-an jaisteko aukera dago hor fitxan bertan, eta badiar dugu elkartearen webgunean ere bai, badago DVD-a jaisteko, PDF-a jaisteko aukera, eta proposamen pedagogikoak hor webgunean bertan daude zea bakoitzarenak, fitxa bakoitzarenak. Eta, hau aurtengoa egiten dugunean, guztira laizzer 48 bideofitxa egongo dira erabiltzeko DBH-en erabiltzeko. Eta, gero, aipatu baita ere, beste proiektu batzutarako egiten ditugun bideoak hezkuntzarako interesgarriak iruditzen zaizkigunak ere ikasgelan webgunean jartzen ditugula, adibidez, oroimen historikorako egiten ditugunak, badaukagu bideo bat gerra umen ikuspegitik. Eta agertzen dira gerrako umeak, gerra garaian umeak izan zirenak, eta gaur egungo umeak, baita ere, esaten bereentzat gerra zer den, eta daukagu horre dokumental eder bat eginda, hori ere horre ikasgelanen dago. Guztira 150 bideofitxa baino gehiago daude erabiltzaileen eskura, eta, normalean, pasatzen dugu denbora lanean, eta oso gutxi gero edapen lanetan. Eta askok ez dituzte ezagutzen, orduan hori izango litzakenik ezagutzera eta erabiltzera animatzen zaituztet. Eta orain, adibide bat ikusiko dugu, ez dakit denboraz, ondo noa? Hemen gila karreria sartu dut. Hau da webgunea, eta materiala talean hemen daude, esan dizkizudan 150 fitxa horiek, eta bilaketa egiteko mailan arabera, fitxa gaikako bideo bat interesatu, ala kanta jolasak, horren arabera, filtroarekin, joango gara batera edo bestera, gero maila aukeratzeko aukera dago, eta adibidez, gaia eta ikasgaian arabera, eta proiektu ere bai. Hemen ikusten da, base proiektutarako egindako bideoa diren. Adibidez, are txabaletako udala babestutakoak, 19, edo,
dut ikusten Eibar, hemen Eibarko udalagoa bestutakoak 24, eta EIMA 2.0 herritarren ahotsa transmisio ikasgelan hori izango litzake, orain aipatu dudana DBH-erako egiten ari garena, eta ikusiko dugu horko adibide bat. Orain emakumeen nazioarteko eguna, langilearen nazioarteko eguna pasaberri dela eta nik uste dut egokia izan daitekeela berdintasunari buruzko horri buruz hausnartzeko bideo bat ikustea. Eta orain ez dut adibidez, emakumeak eta jaskera. Nola jaste ziren lehen garai batean emakumeak. Igandian Eliza joateko mantilak, mantilak joate ginen Eliza, mesetara. Mantilak eman behar zate ginen, burun, eta manga motzak zuen. Eskotik ez, mangak honean jo, mangi gabe ez. Eta manga motzekin bez oskun ladatzen, manga luziekin etorri behar zaten zen, eskolara. Udan be manga luziekin. Manga motzekin etortzen mazinen zigortu berak eitxe zinen. Eta gonak akizu, belauniko jarri eta lurra ikutu behizuen. Motzego ez da. Ai, hombre, motxasego baldin bazien kritikatu izate zanue. Hortik zean ez ditxeken ibili, baina zan dena zan hola. Hola, belauniko ipintze ginu zen, da erropa gona joten ez pauskuen behia, soltau da zigortu itxe ginu zen ezerien. Artu zituen gorezek, eta taka, eskauzien dola diluen, hola erori izan, eta konan duzen duzekin, alaxako nintzen etxea. Eta gero gure amak kuba askaltzen gure denboran, egin dola diluen, luziekin, alaxo. Gaur hori pasako balitzeke telebizioen atako leke behar. Orduan danak honi izetzen zan. Orduan zan, hau morioa gero torri da. Geroztik ateria da, ni eskonduta gero ateako zain gainea, nik uste, galtzaken ibiltzeko zehoi. Sesinte nola neiza batek jantzi zitu lehenbiziko aldiz, eta nolan kritikatzen dituz eskion denak, niz urrun ez zakazta. Ez inorketzen ematen emakumiak, galtzik. Keba, prakak, pentsauez. Prakarik ez, pentsauez? Ez, prakai pentsau ez. Hene, prakai barri hartzi zengo zan ordu. Bai, pegatu esan ordu, emakuma prakakin, bueno, oksuz. Boa, izan, pegatu. Galtza jaztia. Praka, hori handi urte asko ez da jarri dala, Lehenengo xutire praka egin bajazanien, aginak usate ere basarrikue, praka egin lehenengo kalea bajazanien multipa azuen. Lotxa ganduen dula. Hola hasi ginelako, gizonak bezala jazten hasi ginelako. Jesus, lehenengo emakume zein galtzekin, garoa baizu zein da, garoa bitzea juteko eta baizu. Hartzen gendun, esku baten itaie honekin, azpitik hartzen gendun garoa, eskukin hola kontuzta, hola bera genekarkila, iztarran ondoan joaten zan ez, eta zanko denak eta iztarra denak eta eukitzen ginen, dena urratuta. Eta orduan hori eziteko, bombatxoak. Gu, neska gaztiek, umiak handik emino, hasi ginen, anaiaken galtzakin gezile biltzea eta juten. Mino, nolaz, galtzakin, ze lotzagarrik eia, hori lotzagarrik eia. Galtzakin, ura azerre. Eta nik esan ginen bera, gu arbulan gainen ibilia. Azpitikan jendia pasatzen da fabrikea lanea. Eta gu han, bi hankak hola jarrita, adar batin eta bestian, eta betikan gizonak gotxi behira, zer da hobia, guk galtzakin jotia, ogonakin. Eta aitaren itxintzuen, arrazoi duzute. Ja handik urrungo urten beste batzuke hasi ziela. Eta gio hasi ziela bestek, ja gio mendia garolanea joaten ginen ementzat hasi zien denak. Lanerako, beti lanerako, gaineko ez,
ez da pentsature, jolin. Zinegantzi, orduan galtzak, gugan bertan baserrian, etxetikan, zelaira guateko eta zelaira gomendira, bino handikan ez egin kamillo inoa atetzen gu. Bertan, baserrian bertan. Gainikoan, bertzu jarriko ziguten. Garaia egiten? Ola ikusita? Lehen da bizi ikusi inonak, bai nik oain bakit, motil batzu behintza bai. Ja, gu baino zahartxo zinda. Burleska? Ze esango zuen? Jo, oiki purdi azalego zaizkizu eta galtzakin da. Hola burlo egin duen. Galtza jasten hasten nintzanean, jasten nituen aldameneko txian, atiakeko ze guztietik. Bai, hasi ziren jendia galtzakin da, atiakeko ze guztietik, zertik ganbronga izango nu, eta han jasten nintzen. Nik ez den edo moan galtzi jantzi, bain dela 20 urte arte. Hasi nintzen galtza jantzien, Parisa biajea ongin denean. Tragar noiz, gero, ontsi arte jantzi aldea prakaigu. Gaina, gazti bai, baina guzarra eta lotzaite ginen, oin ehatzen ez ditu egiten, haindi praktiku. Neguan urtia damazkini, gonik ez dutela jasten. Oain ere esaten die, 83 urte eta bakeru ginizoz, baina, oi, zaitxu ez. Nio itxunei galtzakin jagatzen. Escape que mundu bien. Bueno, hori da bideotako bat herritartasunerako hezkuntzan ikasgaiekin lotuta dagoena. Eta, bueno, uste dut baliagarria dela, lehengo bizimodu ezagutzeko emakumeen egoera, eta baita ere gaur egunera begira jartzeko ikasleak, eta egiten ditugu hemen proposamen pedagogikoa atalean, badaude bideo ikusi aurretik, eztabaidatzeko edo hausnartzeko galderak, bideoa ikusi bitartean, eta gero bideoa ikusi ondoren, baita ere iritzia trukatzeko, eta gero beti ere saiatzen gara proposamenak egiten ahozkotasuna lantzeko. Ikasleak beraiek hitz egiten jartzeko, bai ahozko aurkezpenak egiten, antzerkia, bertsoak asmatuta kantatu, ipuina, narrazioa, eztabaida, pixka bat, hori izango litzake ahozkotasuna lantzeko proposamenak izaten dira. Eta, gero ebaluazio irizpideak eta ere badaude. Ulermena errazteko, lehen aipatu dut, transkripzioa edo dena idatziz jarrita bideoko hiztunek esan dutena, hori ikasleen artean banatu nahi izan ezkero ero, eta gero bat testu inguruan jartzen ditugu jakingarri batzuk, adibidez, minigona 50ko hamarkadan asmatu zela, eta beste bideo batzuk, bideo honekin bateragarriak izan daitezkenak, edo osagarriak, edo lanketa gehiago egiteko. Eta denboraz, 5 minutu. Igual aprobetxatuko dugu euskalkitegia ikusteko. Hemen jokaturi eman ezkero. Eta zuen jolasak eta zentzu ziren? Jolasak etxean zen egin artean eta gauzoko batzu egitea juntaz eginen. Jaitan egola eta marruketa da izan joan, gordeketa o lo que sea, eta... Nongoa da? Aparatiboa demen, txikitu. Zondo. Batzuk errexagoak izaten dira. Dantzan etorri itzen zera,
Aurreskuetan, zer? Honek aurreskuetan. Ez, horra atxaleta, eta abizuzkune zer galkapiek. Bueno, hola, batzuk hasieran oso erreza dira eta gero zailtzen, ez? Gero zailagoak edo, bueno, hau badago aukera app bat mobiletarako aplikazio bat jaisteko aukera ere badago euskalkitegiarekin eta mobiletik jokatzeko aukera. Eta bueno, nik uste dut honekin ja itxango litzake galderarik ero baldin badago, eta hemen daukazuen nire emaila, kontaktuan jarri nahi zen ezkero edo, lasai idatzi, eta orain galderari baldin badaukazue.